Kaixo eta ongietorri zurriolako butaka saio honetara. Hasi da 66. Donostiako zinemaldia. Zinemaldi osoan zehar, elkarlanean arituko gara, Berria, Amaika, Irutxuloko Hitza, Gaztezulo, Zinea.eus eta Kanal Dude. Edabide hoietan, zein sare sozialetan jarraitu ahal izanen dituzue gure edukiak, eta zeta butaka traolaren bidez, zuen irutzkinak egiteko aukera izanen duzue. Lehenengo eguna dugu gaur eta elkarrizketak egiteko asmoa dugu. Plato honetan bertan pasako dira adibidez gaur Amaia Remirez, ekoizle eta gidoilaria eta Agus Barandiaran musikaria. Baina ez hori bakarrik, Ramon Agirrerekin ere izan gara. Badakizue Zinemira saria jasoko duela Ramon Agirrek eta berarekin ere izan gara. Aurretik iragarki bat eta bakoa. Gerozta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenerako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire amata aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da. Ahalegindu naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Another Day of Life filma Cannesen estreinatu zen maiatzean, baina bihartik aurrera Perlak sailean ere izanen dugu ikusgai. Bertako ekoizle eta gidoilaria den Amaia Remirez gurekin dugu eta bera kontatuko dizkigu xetasun guztia. Kaixo Amaia, zer moduz? Pozpozik. Pozpozik zaude. Bai. Abe, gauzatxo bat Amaia, Kapuczynski oso, bueno, izen handiko kazetaria eta berak idatzitako film liburu batean oinarritutako filma egin duzue. Nolatan ideia hori? Lehenengo galdera. Bueno, Raúl de la Fuente, pelikularen zuzendaria, eta ni ekoizle eta gidoilaria berarekin batera, Maite Mina daukagu betidanik Kapuczynskiren literaturarekin, ez da? Orduan, Raúlek Nomadak TX pelikula amaitu zuenean, ba, proiektu berriaren bila genbiltzen, ez da? Ta zer, ta irakurtzen ari ginen, biok kasualitatez Kapuczynskiren liburuak irakurtzen ari ginen aldi berean, eta esango, bueno, gizon honi buruzko zeo zer egin behar dugu. Eta zeo zer hori bilakatu zen pelikularen formatua erabakitzeko modua. Ze pelikula nolakoa den Kapuczynskiren literatura berak inspiratu egin du. Bere liburua irakurriz, bere ala esan genuen, bueno, hau animazioan egin behar dugu. Zergatik Kapuczynskiren burua eta bere mundua irudikatu ahal izateko, bere begirada ikuslegoari transmititzeko, eta pelikula ikusten duenak Afrikarako bideia bat egiteko Kapuczynskirekin batera. Lortu duzuela esan dezakegu, ezta? Esango no. Animazioa erabiltzearen arrazoia eta helburua beteta dagoela diot. Bai, guztiz, ze animazioak albidetu du ba, pasarte oso surrealistak egitea, oso poetikoak ere bai, eta baita abenturazko pelikula bat eraikia alizatea, ez? Gure asmoa zen ikuslegoak ongi pasatzea pelikula hau ikusterakoan. Baina animazioaz gain, irudi errealak ere txertatu dituzue, eta hor artxiboko irudiak ikus ditzakegu, Angolako gerran egondakoekin elkarrizketak ikusi ditzakegu, hori ez da batera erreza izanen? Ez, baina horrela jaio zen pelikularen asmoa. Jaiotzetik izan zen gure asmoa animazioa eta irudi erreala uztartzea. Animazioa da pelikularen gehiengoa, baina pelikulan aurkeztu nahi izan ditugu Kapuczynskirekin 1975 Angolako independentzia gudan izua eta ikara eta gerrako latzkeriak pasatu zituzten pertsonen bizipenak. Orduan horregatik agertzen dira hor Farrusko komandantea, Artur Queiroz kazetaria eta Luis Alberto kazetaria. Agertzen dira. Esan duzu lehen, eta esan dugu, Cannesen estreinatu zela, zer moduzkoa izan zen, zer nolako harrera izan zuen?
oso harrera polita eukide nuen, eta bai, bai... Ez da erreza, Cannesen aurkeztea ere? Ez da bat ere erreza, eta are gutxiago esango nuke, helduentzako animaziozko pelikula batekin, independentziari buruzko pelikula batekin, 75ean Afrikako herrialde ahaztu batetan gertatzen den pelikula batekin. Beraz, nik uste Cannesek baloratu egin zuela pelikularen apustu berezia eta faktura finala. Eta harrera nolakoa izan zen? Gauza bada bertan sartzea, baina gero harrera? Harrera oso ona ukizuen. Bai prensa, bai kritika, eta bai orain arte ikusi ahal izan duen jende gutxik. Bueno, ba, asko gustatzen nahi zaie pelikula. Bueno, orain Perlak sailean egonda, gainera publikoaren iritzia oso kontuan hartzekoa da. Ea zer dion jendeak, ea zen olakoa gerra. Beti da kontuan hartzekoa, baina orain bereziki bai. Aipatu duzu, herri ahaztu bati buruz, Angolako gerrari buruz hitz egiten dela. Egia da, pues, askorentzat igual ez ezaguna dela, baina Afrikako herrialdetako gerretako luzenetako bat izan zen. Hala da, luzenetako bat, eta historiaren munduan hainbat, bueno, gertakizun, markatu egin zituen adibidez, Angolako guda momentu horretan beste bandoak irabazi izan balu, bi bando zeuden, demagun... Simplifikazioa da, baina bando sozialista eta bando kapitalista. Bai. Bando kapitalista, kapitalistak Sudafrikaren eta CIA-ren laguntza zeuzkan. Beste horiek irabazi izan balute, ba, akaso apartheid, bai. Afrika osora zabaldu izango litzateke momentu horretan. Aldiz, Sovietar Batasunaren eta Kubaren, bereziki Kubaren laguntza zuen beste bandoak irabazi egin zuen, bando sozialistak. Eta, bueno, hemen gaude gaur, ez nuke esango Angolako historia orduz geroztik perfektoa izan denik ere. Bueno, baina hemen gaude. Momentu batean, filmeko pasarte batean, Kapuzinskik berak, bere ikasleei esaten die, ezer karritzen ez duen gizakia utxik dago, itzalita du bihotza. Harrituko algaitu, pelikulak, filmak? Bai ez esango nuke, harrituko zaituztela eta espero dut ikusteko aukera izango duzuela. Ikusteko aukera badugu, beraz ikusiko dugu eta harritzen gaituen. Bada beste pertsonai bat, emakumezko bat, indar handia daukana gainera pelikulan, Carlota gerrilaria. Kapuzinskirengan nola eragin zuen Carlotak? Bueno, ba, zertan? Guztiz. Carlota, gerrilari, mulata, gaztea eta idealismoz beteta, Angolako gudan gatazkan sartuta zegoen, ez da? Eta berak nahi zuena zertzen, berak nahi zuena zan bere herrialdearentzako etorkizun berri bat, hau da, umeek eskolara joan izatea, danok osasuntxu eta ongi elikatu egotea, horrelako ideal simpleak, baina bere bizizkoak direnak, ez da? Orduan, Kapuzinski Carlota ezagutu zuenean, konturatu zen, nik uste momentu horretan akaso konturatuko zala, ezin zuela Angolako guda, telex txiki eta motzetan kontatu baizik, eta askoz gehiago zegoela horren atzetik. Carlotak bera gainera esaten zuen, gero guzti hau kontatuko aldu norbaitek, ez da? Claro, misio bat eman zion Kapuzinskiri, ez da? Ez gaitezen ahaztu, ziurtatu ez gaitezen ahaztu. Eta hori da, Kapuzinskik egin zuena, eta guk pelikularekin ere egin nahi izan duguna. Orain ikusi ahal izanen dugu hemen Donostiako zinemaldian, eta gero, areto komertzialetan, noiz? Urriak 26, egongo da, undia maskon bida, bai, zinemaretoetan golem banatzaileak darama, eta estatu mailan estrenatuko da urriak 26. Orain aipatu diazu, undia maskon bida, eta nik hasieran, Another Day of Life esan dut, bi izenburuak dira erabiltzen ari direnak. Bai, Donostin jaiotako ideia, da, Kanaki Filmseko iztetxean, baina oso internazionala, oso europarra izan da, ekoizpena eta angolarra eta portugesa eta denetarik, ez? Orduan, pelikula izenburu internazionalarekin jaio zen, Another Day of Life, baina orain aretoetan undia maskon bida izango da hemen.
Eta bihar proiektzioan bi zuzendariak egonen dira. Bai, bai Raúl de la Fuente eta bai nola da bestea Damian Neno, Damian ezta? Neno, bai. Kanesen egon ostean, hemen Donostiako zinemaldian egoteak nola bizi duzue? Zirrara handi... Etxean jokatzea da, ez? Urduritasunez, ere bai, oso pozik ze pelikulako delegazio guztia dator. Bai. Koproduktore guztiak, bi zuzendariak, argazki zuzendaria, Gorka Gomez Andreu, soinu diseinatzailea Oriol Tarrago eta musika egin duen Mikel Salas danak. Danak zaudete bihar, ekipo guztia izan dugu hemen. Eta galdetu beharra dizu dana. Orain hau ikusteragoaz, baina eskuartean baduzue beste proiekturik? Badugu, baduzue. Badaukagu, baino jaiotzear daude. Orduan ezin dira kontatu orduan. Oraindik nahiago utziko diegu pixkat azten. Vale. Kontatu aurretik. Bueno, ba, bien bitartean, orain honekin, un día más con vida pelikularekin, esan beharko izut, sorte hon, kamarada, ez da? Bai, ez da, maia? Bai, boa sorte, kamarada. Boa sorte, hori da, egia da. Ba, mila esker, placer bat, zure hitzak hemen jasotzea, eta beste bat arte, sorterik onena. Mila esker. Bueno, eta zuei esan, badakizue, aste artean, Euskal Zinemaren galan, Zinemira saria jasoko duela Ramon Agirrek, eta Ramon Agirre naiz eta orain agurretxe beste grabaketetan murgilduta egon, elkarrizketa bat egiteko tartea ere eman digu. Entzun. José Luis Rebordi, no sé qué, berak esan zian, bueno, bildu ziala eta adostasun handia zehola neri emateko, eta bueno, ziren dola, pixkat, bildur pixkat, otzikara mouko bat, eta zer, bueno, hau jasot, eta etxea jumarko, eta erretiratu inbarko, eta zer da, ja, zartu nahi zen sensazioa. Eta, bueno, baina hori pasata, nimiziko impresioa pasata oso gustora eta oso pozgarria da, beraz, jaso eta eskerrak eman, eta ez da beste. Ja, Molisa, paleta nengo du. Txispazo! Ena sekulo dituko biolore putan egin, eh? Txalizi zu mobili hori bingoz! Historionen errudun asko daude, asteko nere inguruko jendea urte hauetan aguantatu nahuena, familiari buruz ari naiz, familia zoragarri daukat, eta gero profesionalki zuzendari guztieni, ni nerekin lan egin izan dute zuzendari guztiak. Zuzendari batek ez baizu deitzen etzea zer, aktore bat etxian ez da norbait aukeratu behar zaitu, eta zuke egin behar zu, eta orduan aztetzea zure aukera, zure talentua erakusteko. Beraz, zuzendari, lan eman diaten zuzendari guztiak, gauza txiki, gauza hondik, hori dira nire ibibidea zera josi dutenak. Zeri hau behira? Les estamos dando pal pelo a los facciosos en Guadalajara. Nik uste nire asiritzanetik nahiko jarraian, gaian nimo ni patxara atxua izan, nahiz ez detola, ez da usira daundirik, eta nahiko, bueno, ez detuki etenaldi batzuk izan ditut denak bezala, baina ez osoa hundiak, eta enaiz larritu ez dut pentsatu, asiritzan ezkeroztik ez dut, ez zain buruti pasetzen gogoratzen momentan, utzik ofizioa usteko tentaziorik ez dut izan, arrune lasai izan nahiz, eta gauza kontuatea zaizkit, otorri zaizkit, eta bat abesten atzetik, eta berezik ize, badira nire kurrikulunean badira, letra larriz, nik denak eskertzen ditu eta lan guztiak dira, denetan ikasten da, eta denetan dena dira importanteak, baina badira ez dakit, haupa etxe beste izan zen, ez bakarri niretzat, jende asko niretzat horako mugarri bat, eta niretzat ere baiz esanik ez, eta gero kanpora behira, ez esanik ez, amuk pelikula hortan parte hartu izana, Oskarroa jaso zuen, eta kanen jendorekin egon izana, eta
berezia dira, eta beste zuendari entzutetsu batzukin ere lan egiteko okera izan de, eta mendik kanpore bai, eta, bueno, baina, ez dakit, denek ni jartzen ditutena maila berean, dira jendea, ni aukeratu nautenak, beste asko aukeratu, aukeratzeko aukeratzen zaketen momentuan, ez? Beraz, beti eskerrak. Tú nunca haces trabajos sucios, ¿eh? Esta tierra es la que te da de comer. Y no la agarró de tu padre. ¿Y duros? Es todo lo que he podido rascar. Bueno, bai, nik eta logikoa da, nik ez dut apenas protagonistarik egin. Nire itxuratik eta normala da, nik sekundarioa asko egin ditu, oso politak, txikiak ere bai asko. Eta hori izan zen nire lehenbiziko protagonista zineman. Orduan, horretik ere bizkate da berezia. Asko daude nire bilbidean garrantzitsuak izan direnak eta ederrak. Gainera gauza batek besteak hartzen du, batzutan gauza txiki batek, ustez txikia denak ekartzen dizu beste gauza potolo bat. Eta hori zure ibilbidean da eragin handia dauka, nahiz eta momentuan gauza txikia izan. Beraz, asko dira eskertu berreko eta guain azken urteetan oso bolada honean sartuta nago, gonabil, eta azkenekoak goreina eta handia, eta orduan oso bolada ona dara matz. Noiz ezagutu zenuen, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nipunean. Bueno, Koldo zuzendari berezia, denok ea bereziak, baina Koldo ere bai. Eta bere unibertsioa oso berezia da, eta oso originala da, eta ez dakizu zondo, oso goza, zein izango da urrengo Koldoren bide bakar bat segitzen duen horietako bat. Orduan, eta hau ere, izango da nik uste, nahi oso aderra iruditzen zait, horreina oso aderra. Espero de jendeari gauza bera iruditzea, eta da hori unibertso oso berezia, Koldorena, eta oso ondo konpondu geha. Pelikula dan bezala, hitz gutxi egin, baina elkar ondo konektatuz, eta, bueno, espero de jendeari asko gustatzea. Nahi hau nuke libre ongo banitz, pixka gozte gehiago gozatzeko, eta pixka dibili, eta, bueno, aurkezpen eta juen, ez dakit nire gauzen pase aurkezpenetara ere joateik izango dudan, agurretxe beste egiten nahi galako, eta hori oso rodaje exigentea da, nik hanen barra daukat illa demora guztian, eta hor duen ez da gilgo nahiz pixkat korrika eta presak aldeat ibestea, baina bueno, saietuko nahiz gozatzen momentu guztietan. Bueno, oso ondo dihoa, oso giro hona dago, bueno, intensoa, lan giro intensoa, baina oso atsegina. Eta dauka bere beste komponente, ze hori, familia berriz elkartze horrek ematen duen daukan puntua. Hori, gabonetan nola elkartzen dian familia bat ez da ginen bizira, Australian beste bat ez da ginen, eta elkartzen dian gabonetan, eta horre daukan puntu goxo hori, elkartze hori, eta hori ere badu. Politaz, aktoreak, orduko aktore guztik gaude, beste inkorporazio batzuk oso lujuzkoak, lujuzko kameo dauzkagu, Euskal Herriko aktoreriko onenak gauza txikiak egiten, orduan da izugarrizko lujua, eta teknikariak ere gara hartakoak, eta badu giro, festa giro eta famili giro berezi hori, eta oso, eta ondo dihoa. Nola heldu nahiteke errementeriara? Diagoa, omen da. Lotxagarri txik infernoa. Saria
emango diaten egun hortan izango naiz bizkat belaunaldi edo belaunaldi baten ordezkari gisa egongo naiz gu nerekin hasi antzerkian hasi ginian belaunaldi hori oraindik ere asko lanean eta punta puntan dabiltzanak. Ba, ni hoien ordezkari sentituko naiz momentu hortan, ni bezala beste batzuk egon litezkean, hori sari jasotzen, bizka pioneroak izan ginean, bizka antzerki gintza eta zinemare ginean egiten bizka bat profesional moduan, beraz ni sentitzen naiz belaunaldi horren ordezkari. Ez dut beste batzuk egon litezkean ere lekuan, eta ez dut izenik esan naiz, ze batzuk ez usteagatik, zera baino, denon buruan eta denok ezagutzen dugun nirekin askotan lan egin duen jendea hori horietako edo norre hon liteke ni nagoen lekuan, bera nire tokatu zait eta ni jasoko edo baino pixka bat denen izenian ere bai. Bitako bat gukin etorrikoa, aukeratu zuk zein izangoan. Zatik erabak izin duen ni izatea. Ni genien aukeratu. Karlistak etorri eta zarrena eman zioten. Eske, ez dakit saria eta gero ez dakit erretiratzea tokatzen zaidan, orduan nik ez den nahi, nik oraindik, baina azken boladan lan asko egiten nahi naiz, eta nik uste dut hain ondo etorriko zaidala, nahi nuke behintzat pixka bat urte amaitu arte behintzat pixka bat pistoia jeistea, eta gustu hartuko nuke olako bolada bat gabonak arte ba, aldala gauza gutxikin eta badia gauza batzuko, baino nahi nuke pixkate gelditu eta datu nortia berriz fuerte hasi. Gaurko estreinaldien artean, Zinemera sailean Basque Selfie estreinatuko da. Eta bertan daukagu, bertako sortzaile, ekoizle eta protagonista den Agus Barandiaran. Gabon, kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, zer moduz zaude, urduri? Hementxe estreinua egin da posik, hemen Donostian. Baina lasai ikusten zaitut? Bueno, ez dakit, musika kontuetan ohituta gaude, filmeetan ez horren beste, baina, bueno, ba, azkenean pazientzia sartze dugu, eta egin beharko eginda dago, eta listo, jazte aldatuko, pelikula hor dago, filmean bukatuta dago, eta orduan ia jendeak epaitu dezala orain. Hoixe, eta zuentzako zer suposatzen du horrelako pelikula bat? Donostiako zinemaldean estreinatzeko aukera izateak? Ba, ez genuen pentsatzen, egia esan, ez, gure nahi esan gehien bat, ba, historia bat kontatzea. Hor, historia bat bazen kontatzeko, basada en hecho real, ez da, pelikula, filmea, eta orduan, ba, nik nola neukan necesidade hori edo nahi hori kontatzeko, ba, hori izan gure helburu nagusiena, ez? Hortik aurrera, ba, eta horre erantzula handia izan da, ba, Joaquin Calderon, zuzendaria, eta bere bitartez... Hortik daukagu, hori da, ikusten dugu Arratze Kaldean. Eta Joaquin Calderonen bitartez, ba, sortu zen ideia eta, ba, proposamena, ba, filmera eramateko, ez? Guk hasiera batean akaso, ba, dokumental bat, izango zala, dalako kontu, ba, pentsatzen genuen. Baina gero, berarekin, ba, lanean hasi ginen, eta, bueno, momentuan joan zen filme bat egitea, eta oso gauza politia izan da, erronka handia izan da ere, kamara aurrean jartzea, zen inondik inora ez aktorea, ni musikaria naiz, ondo dakizunez, eta, bueno, alako kontuetan ohituta, baina, bueno, erronka politia eta hain dugu, zen de Montre. Baina Donostiako zinemaldian hain zuzen ere, estreinua. Bai, eta gainera, ba, bueno, aurkeztu genuen pixkat esperantza gabe, eta hartu zuten, eta, bueno, alako batean, ba, prentxaurrekoak egiten, eta, ba, sartzen zara, eta alako kontuetan, ba, politia, esperientzia oso politia. Agus, pixka bat aurreratu duzu, hasieran agian dokumental antzera planteatzen zenutela, eta zure familiko histori bat kontatzen da, baserriaren historia, labur bada ere, kontaiguzu. Bueno, pixkat autobiografikoa da, eta nire bizitzaren garai bat kontatzen da bertan, eta bertan, ba, bueno, burruka bat izan genuen, ba, bosten urte dala, nire familiarena izan den baserri bat, ba, goian, ba, ba usteko, ez? Bota nahi zuten baserria, guk ez genuen nahi hori, eta pixkat kontroversia bat, ba, segun, ze, bueno, bertan ikasi ditu, nik, bueno, nina izena bertan ikasi dut, ez? Musikari bezala, euskaldun bezala, hizkuntzatik hasita, ba, ohituretara bukatuta, eta derrepente batean, ba, hori kendu nahi zidaten, eta bien bitartean nienengoen, ba, Euskal Herria erakusten, ba, mundu mailan, ez da, hemengo musika eta dan eta talako kontuak, eta hor paradoja bat bazegon kontatzeko, eta burruka horren inguruan dihoa pelikula.
Eta burruka hori zer da orduan? Salaketantzeko bat edo autokritikarako zerbait, ondarea nazten da hor, gure kultura zuk aipatu duzu oraintxe? Bai, bai, bai. Hasiera batean akaso baserria bota zutenean, barruan daukazu alako amorru bat, ez? Eta amorru hori nolabait kaleratu nahi duzu. Baina gero ja pelikula egiten hasi ginenean nolabait izan autokritika denoi, ez? Gizarteari, ez? Nola egon algara pertsona bat edo talde bat edo eragile bat eramaten Euskal Herritik kanpo gure kultura hori erakusteko eta era berean nola gure kultura hori ez gara konturatzen preserbatu behar dela eta akaso hor dagoen baserri bat edo hor jotzen dagoen txistulari bat edo hor dagoen mendi hori preserbatu behar dela gure kultura delako, ez? Eta pixkat paradoja hori bazegoen eta hori kontatu nahi genuen pelikularen bidez. Pelikulan zu zara protagonistetako bat, bai. Baina zure izen abizenez agertzen zara, badira zu, izen abizenez agertzen diren beste batzuk ere, Alberto Bera edo Felix Linares Bera, baina beste gainontzekoak, Itziar Ituño, Itziar Aizpuru, Aizpea Goenaga, Kandido Uranga, denak agertzen dira fikzioan. Bai. Beraz, errealitatea eta fikzioa biak uztarturik doaz. Bai, biak nahazten dira. Zergatik horrela? Bai, biak nahazten dira, ze nolabait behar genituen paper batzuk egiteko personajeak eta eta guk bagenekien, adibidez, nire papera egiteko sortu zanean ideia, Joakinek esan zuen, bera zu baino hobeto nork egingo du, zure burutaz, ja. Eta bere proposamena izan zen, mantentzea hori, ez? Baina beste paper batzuk egiteko behar ziren aktoreak, eta nik gainera Joakine esan nion, nire nahiz aktore, nolabait behar dut laguntza ona, ez? Kameraren aurrean nolabait ondo hornituta egotea beste laguntzaile batzuekin eta aktore onak alde neurrian behintzat edukitzea. Azkenean, niretzako izan dira, aktorerik onenak batu dituguna, Joakineri esker, eta bai Itziar Ituño edo Kandido Uranga edo Itziar Aizpururekin lan egitea hori izan da kristolakoa. Kristolako esperientzia asko ikasi dut eta kristolako jendea. Horrez esan nahi du, ez dela lehenengoa eta azkena izanen edo? Horrengoz azkena izango da, horrengoz azkena izango da. Bai, bai, zoritxarrez, historia niretzako polita da, baina era berean ere oso tristea da. Eta baserri horren inguruan gertatutakoak nik uste jendea jakin bazituela eta horregatik egin dugu. Eta zu nola sentitu zara, guzti honetan? Arraro. Arraro, arraro da hitza, arraro da hitza, ze zure burua ikustea derrepentean pantaila handi batean eta nolabait bide hori egitea arraroa izan da. Baina grabaketen bitarte horretan ere ari zinen, zuk esaten duzun bezala, aktore honenekin ari zinen. Bai, bai, eta horrek errespetua ematen du, eh? Errespetua, horrek bai. Errespetua ematen du, bai, bai, gidoi batera ematea aurrera, eta, ja, bueno, Itziarrekin berarekin aurrean egotea, eta berarekin solasaldian egotea, eta berak nola daukan gaitasuna bere sentimentuak islatzeko, naiz eta paperean jarrita hori islatu behar, eta hori gauza potoloa da, gauza potentea da, eta zuk azken batean alduzu, alde egintzen zara berari nolabait erantzuten, ez? Baina ez da, ez da erresa. Niretzako azkenean zan, gertatu zan momentuan jartzean ere burua. Ja. Ze triste jarri behar banintzen, nire errekursua dozan momentu hartan jartzea, eta nolabait hori islatzea. Pelikulan ikusi daiteken beste gauza bat da, euskara eta gaztelera nahazten direla. Bai, bai, horrela izan zen. Badaude pertsonei batzuk beraiekin errealitatean horrela egin nuela erderaz, akaso abokatuarekin eta alako paper batzuekin edo erderaz izan zen, eta beste eragile batzuekin, beste pertsonei batzuekin euskaraz izan zen erlazioa, ez? Eta nolabait ere hori mantendu nahi genuen. Horrela izan zen historioa eta bueno, basadan etxo reales berak esaten du, ez? Nolabait nahi genuen ahalik eta egizkoa izatea, ez? Gero bada beste elementu oso nabarmenikoa ere bai. Ikusi duzu, eh? Bai, ikusi duzu, eh? Ondo zatoz, eh? Esate izut baietz, ikusi duala. Korrontziren presentzia. Korrontzirako ere, izan daiteke, tresna polit bat, ez? Bai, bueno, hasiera baten ere hori esan nahi, baina azkenean Joakinek esaten zuena, baina zure bizi hau da, eta zu demolizio edo karta bat hartzen zenuenean ez dakize bota behar zutela etxea, eta zu momentu horretan zeuden ez dakize kontzertu ematen Euskal Herritik kanpo, ez? Eta nola baita hori izan, kontatu, ez da ere promozio gisa egindako gauza bat, baina bai egia da, korrontzia agertzen dela, bere musika agertzen da, ze azkenean ere bizitzako banda sonora edo hori da, ez? Nik sortutako musika hori jotzen ibiltzen naiz munduan barna, eta hori agertzen da pelikulan. Eta bai, gauza naturala izan da, eta horrela... Hori Getxo Folken ere entzun ahal izan da. Bai, bai, bai. Ez?
Getxo Folken egin genuen azan, ba, bueno, pixkat pelikularen inguruan alako ikuskizun bat, bertako zuzendaria Marta Herrera da, eta berak oki zuenean berri ba, pelikula zela egin behar genuen eta hori, momentuan esan zuen, ba, berak nahi zuela hori Getxo Folken, eta nola baita egin behar genuela ikuskizun bat, eta guk esan gineo, ja, baina estrenua ezin duen, ez, pelikularen claro, estrenua ezin duen, ja, Donostian izan behar da, eta, bueno, ba, ikuskizun bat sortu musikaren inguruan, horra gartzen dan musikaren inguruan, eta hori ingenu. Oso, ongi, orain Donostiako zinemaldian ikusiko dugu, bai. Eta gero? Bueno, hortik aurrera beste jaialdi batzuetan eta egongo da. Bai, beste jaialdi batzuetan eta egongo da. Hori Joaquin Calderon berak eramaten du hobekien eta beste egun batean ba berari galdetu, baina bai, bai, izango du bai sala komertzialetan eta baita jaialdietan bere errekorridoa izango du. Agus, esan duzu zinemaldiko kontu hauek berriak direla zuretzat, musikan oso ohitua zaudela. Nola aprobetxatuko duzu zinemaldi hau? Alde bezala, oraingoz behintzat elkarrizketa egiten, ze egun guztia daukagu bai Joakinek eta baita nik ere, ba, elkarrizketa egiten medio desberdinetan, jende asko interesatu da, eta hori oso gauza politia da, eta nola ez atenditzen, eta pixkat estresatutan momentu honetan, baina bueno, egingo dugu. Lehen aipatu dizut, eta esan dugu Joakin hemen atzekaldean daukagula dena miatzen, baina bask selfie hori berak ere egina du pelikulan. Ikusten da tartetxo batean, Aitor Merinorekin batera ikusiko dugu. Eta gainera txarraren papera duka, malo malísimo, hor dauka papera, eta kontuz, kontuz berarekin, eta bai, oso ondo egiten du, bere nahi esan ere nola bai broma hori egitea eta bertan agertzea, eta bueno, Felix Linares bera, eta badaude pertsona oso ezagunak Edorta Jimenez idazlea, bueno, alako Alberto Santana, bera, ez, lehen esan duzuna, jende ezaguna, eta parte hartzen duena nolabait, eta guretzako gauza posgarri izan da. Ze azkenean, pelikula izan da, rekurso gutxirekin egindako filme bat, ez, eta orduan jendearen laguntza ezinbestekoa izan da, eta jendeak asko eman du, jendeak doan etorri da, enteratu denean filmea egin behar genula, bere etxia utzi digu, bere laguntza eman digu, eta hori oso gauza posgarria da, eta mendik eskarrak ematekoa. Bueno, ba, zorterik onena, Agus, gozatu zinemaldiaz. Ba, eskerrik asko. Eta oberen opa dizut. Ba, eskerrik asko, Anabel, eta nahi zuen arte. Bueno, saioko, beste eduki batzurekin jarraitu behar dugu. Zinemazalen artean oso kutxunak izaten dira zinemaldiko atzera begirakoak. Aurten, zinemagile estatu britaniar baten barkatu pelikulak ikusi ahal izango ditugu. Muriel Box zuzendaria da. Oskar sari bat jaso zuen, 1946 urtean, lehenengo emakumezkoa eta gidoi onenari Oskar saria jaso zuen. Bere filmen pasarteekin osatutako kolaj bat, orain ikusgai. I've gone deaf. Oh, it's all right, Gran. The sound's packed up. I'll do it. You keep your hands off that set. Not a toy. It's a very delicate instrument. The music is pretty. Yes? Yes. Ah, here's our scriptwriter. You know, you're working too hard. I like work. Good. I like ravioli, but I don't eat it all the time. Well, is it a film? Films? 3D, 4D, curved screen, Cinerama. Who cares if the story's no good? Don't spoil it. Well, what about your reputation? Well, what about yours? Oh, it's different for a man. Well, it shouldn't be. I'm quite prepared to live by the same standards as you. A filthy, dirty... Don't call me filthy! You don't know. You don't know, Vicky. You played with your friends in the sun, but I was the girl. I had to slave in this scum-ridden kitchen. And my friends to please. Thank you.
lady. Anyone can see that. A lady. Have you ever been in love? Oh, hundreds of times. And if it ever happens to you, there's only one thing to do. What's that? Cut and run. The faster, the farther, the better. Come on, faster! Faster! Are you married? How are you? Hello? Where's that exciting new novel you promised me? It's not ready yet, sir. Oh. Who's calling? The bank manager. Well, I know it may be my fault, but I love her very, very much, and I want her back. David, we've been on the air all the time. What? Okay. Cut. Zinemaldian, Donostia sariak ere banatzen dira. Bihar larunbata, Danny DeVito aktore estatubatuarrak hoietako bat jasoko du. Ikus dezagun Danny DeVitoren inguruko bideo labur bat. Urkizu lankideak atal berri bat sortu du Zurriolako butaka saio honetarako. Izarren azpian atala. Egia esan ez dakit ongi zer daukan pentsatua, baina ziur naiz ezustekoren bat edo beste emanen digula. Eta ondoren, Zinemaldiko lehenengo kritika entzuteko aukera izanen dugu. Gaizka Izagirrek Another Day of Life filmari buruz egindako kritika alegia. Mundua dago izarapean zerua. Kaixo, hasi da 66. Sif eta ez dadila izan Sniff eta gila esan Piurau, bai, izan ere azkeneko alditan gorbata bat jantzi dudana horrela bukatu dut ezkontzan batean edo, baina ez gaur espero dut
gorbata bere tokian mantentzea. Izan ere, nire bizitzan lehenengo aldiz, inaugurazio galara joango naiz. Beraz, izar azpian egotetik izar artera pasako gara, agian. Kontua da, laneko sakeleko telefono eramango dugula, eta agian aterako dugu selfiren bat izarrekin. Eta euskal izarrak baldin badira, Basque Selfie. Izan ere, gaur gauean, zinemira sailean, Basque Selfie estreinatzen dute. Baina, zer da Basque Selfie bat ateratzea? Bitartean, korroskada bat botatzea? Korrontzikada bat botatzea? Edo agian, bertso bat botatzea? Egia esan, gorbata hau jantzi duan azken alditan, beti bukatu dut bertsoren bat botatzen. Hasi beharko dut errimat pentsatzen. Aizu, bakizu, urkizu, mukizu, betizu, ba, ikusiko dugu nola joaten diren egunak, baina agian bertsoren bat iritsiko da aurrerago. Besterik ez, Xabierretek esango lukeen moduan, Bihar arte aio. People die in war. It's important the world reads about it. Are you a spy or what? Relax, Carlota. He's our friend. South Africans? They were spotted this morning. They're crossing the border right now. Then Luanda needs to know. What are you going to report? Arthur, we are the only journalists in the world with this information. Another Day of Life animaziozko pelikula ikusi berri dugu. Euskal Herria eta Polonian arteko, bueno, elkarral moduko bat izan dena. Zuzendaria Raúl de la Fuente iruñarra. Esan behar da, gogoratu Raúl de la Fuente bain urte batzuk Nomadak Tekiz dokumental bikaina zuzendu zuela eta gero urte batzuk beranduago Minerita film laburrarekin Oscar sarietarako ba, bidean egon zen zuzendaria izan zela. Kasu honetan, Another Day of Life, animaziozko pelikula. Lehenik eta behin, bueno, teknika rotoskopia erabili dute. Hau nabarmendu nahi dut, hemen ikusten da pixka eta egin duten lana. Rotoskopia izaten da, normalean hartzen dituzte fotogramak banan-banan, pelikulako fotogramak banan-banan, eta zuzenean marrazki bat ipiniz, egiten dute horrelako kalko moduko bat, eta marrazten dituzte banan-banan fotograma bakoitzak. Kasu honetan, Another Day of Life animaziozko filma teknika honekin eginda. Piskat, jakin dezazuen zertan datza, bueno, zinemaren historioan bi adibide, adibidez, ba, Richard Linklateren A Scanner Darkly, edo orain urte batzuk estrenatu zen Vals con Bashir. Ba, bi pelikula horiek adibidez, burua maldin baituzue, ba, bueno, pentsa rotoskopia zer den, ez? Piskat irudikatzeko. Zer kontatzen digu pelikulak? Afrikako sufrimenduaren lekuko izan zen Richard Kapuscinski idazle poloniarari buruzko film berezia. Bere eleberrian oinarritua. 1975an Angolara bidaiatuko du eta munduera gina duen gerra gaztu batean borrokan topatuko ditu bertako gazteak. Lehenengo gauza, bisualki ikaragarria da pelikula, oso potentea. Gaina, nik uste, ez dakit, bueno, lenguaia berri bat asmatu duen, igual gehiagia izatea da, baina beste bereizgarri nagusietako bat da, pelikula tartekatzen dituela lehenik eta bine animazioa, animazio oso potentea, eta bestetik dokumental zatitxoak, edo testigantzak, edo benetako protagonisten testigantzak. Orduan, egia esan, nien lehengo aldia da, teknika hau edo lenguaia ikusten dutela, alegia, tartekatzea animaziozko pelikula dokumentalarekin. Orduan, sortu du horrelako ba, bueno, atmosfera oso berezi bat, eta ba, hasieran aipatu duten teknika hori erabiliz, pelikula ikusgarria. Ikusgarria ikusiko duzue, zalantzarik gabe urteko animaziozko pelikularik onenetarikoa izango dena, gogoratu gaina kan zinema jaialdian esainatu zutenean bertako zuzendaria den Thierry Frémaux zera esan zuen. Ez zara pertsona bera izango film hau ikusi ondoren. Beraz, bueno, ez dakita inbesterainoko den, baina bai egia dela ba, pelikula bihotzeraino iristen zaizula. Animazioan egin den lanaz gain, soinu banda ere oso zaindua dago, pertsonaiak ere oso ondoreikia daude, historioa bera oso mamitsua da, eta bueno, azpigeruza asko dauzka. Eta bestetik, bitxikeria bat. Naiz eta euskal poloniar pelikula izan, Raúl de la Fuenteren pelikula hau,
Ez dezu zinemira sailean topatuko, baizik eta Perlak sailean. Gogoratu Perlak izaten direla, bueno, Perlak sailean dauden pelikulak izaten direla, ba, bueno, nazioarteko hainbat jaialdietan sarituak izan diren pelikulak, edo behintzat zeresana eman dituzten pelikulak, beraz. Adi, ze pelikula hau, Another Day of Life, Perlak sailean topatuko duzu, eta ez zinemira sailean edo beste sail batean. Gaurko saioaren amaierara iristen ari gara. Egunero egunero Euskal Herriko ekoizpen baten trailerra ikusteko aukera izanen dugu saioaren bukaeran. Gaurkoan Mudar la piel ikusiko dugu. Bi pertsonen arteko istorioa, batetik Juan Etaren eta Espainiako gobernuaren artean bakea lortzen ahaleginduko den bitartekaria. Eta bestetik Roberto, Juanen bizitzan urte luzez infiltratua egonen den zerbitzu sekretuko espioia. Bien arteko adiskidetasun historioa, Mudar la piel. Trailerrarekin utziko zaituztegu, bihar arte eta zinemaldi on! En el otro hay misterio. Es un misterio que puedes regalar al otro, pero que no que te lo saquen con un sacacorchos. Por ejemplo, a mí Roberto no reveló su identidad, me presentó una identidad falsa, pero luego en toda la información que me dio nunca me engañó y siempre me trató de proteger. El paso decisivo hacia la paz es que ETA dé una tregua declarando voluntad de terminar con la lucha armada de una vez para todas, pero no comprometiéndose de vacío a ello, declarando la voluntad a eso, usando un lenguaje conciliador, no de vencedores y vencidos. Ich nehme an, dass die Leute so eine Erfahrung haben, wie sie sich mischen. Das ist deren Fähigkeit. Die können die Haut wechseln. Er muss ja alles registrieren. Er muss ja alles berichten. Un agente tiene que tener una seguridad. Tiene que estar protegido. Y lo mejor es la normalidad, la naturalidad. Tú no vives la realidad. Tú sobrevuelas esa realidad. Yo creo que no debía ser un encuentro solemne, sino un encuentro, un paseo por el monte, en un día relajado, que salga eso y además que haya risas de por medio. En un momento dado, Aita, ¿tú crees que podríamos filmar ese encuentro? Sí, claro. Claro, yo creo que sí.